Metraia saioa Oñatitik abiatuko dugu. Maialenek eta Mikelek gesaltza aurkeztuko digute, izen bereko Idiazabal gaztak merkaturatzen dituen gaztandegia. Bi gazteok odol berria ekarri diote sektoreari. Albistegian Mutrikuko berdelegunaren berri emango dizuegu. Berdeleguna duela 30 urte sortu zen, gure baxurako flotarentzat funtsezkoa den produktu horren balioa handitu nahian. Azkenik, Pasaiako Albaola elkartea eta Ataungo herria bisitatuko ditugu. Garai batean arraunak egiteko erabiltzen zen egurra Ataungo basoetatik ateratzen zen. Albaolak historiaren atal hori berreskuratu du. Maialen eta Mikel gazteak dira eta landa eremuan bizitzea eta euren jarduera profesionala lehen sektorean ematea erabaki dute. Batez ere arbil latxekin egiten dute lan, baina Piriniar arrazako behiak eta mendiko zaldiak ere badituzte. Goizean goiz hasten dira ukuluko lanak egiten. Dena den lanik handiena ardiak jeztea da. Euren ardien esnea erabiltzen baitute gesaltza markako gaztak egiteko. Ganadutegia Oñatiko Arantzazu auzoan dago, Santutegitik gertu. Aurreko eguneko esnea berotzen jarri ondoren, Maialen baserritik irten eta jezteko gelara abiatu da. Jezten hasteko prest dago dena eta ordu terditik gorako lana egin beharko du bertan. 150 ardeaku jaizten, egunian 2 aldiz jaizteitu eta abenduan hasten dira bilotzea jaixoten da hortik ekainera arte jaizten du. Goiz da ilunka. Guk gure arditxan esne danakin Idiazabal gaztaia egiten du. Eta egiten du astelena, asteazken eta ostiral. Asteburua libre egiteko. Jeztegela, ukulua eta ganadutegia 2020 urtekoak dira eta oso ondo prestatuta daude artaldeko buruko bururako. Normalean hartzainek goizago jezten dute artaldea, baina gesaltzan Mikelek eta Maialenek lan hori atzeratu egin dute Eki eta Irati seme-alabak zaindu ahal izateko. Bai, guk azkenian bi ume txiki daku eta eurak eskola eruan eta lan asko dukiten dut, orduan lehenengo umia nahi eta gero ja dana dakunean prest sorten gara argilanak egiten. Miguel Angelek, Mikelen aitak, Maialeni lagundu egiten dio Mikel lanean hasi arte. Eguneroko lana ondo antolatuta daukate. Jezten amaituta, Maialenek goitik bera garbitu dugela. Higienea funtsezkoa da, esneak inolako kutsadurarik izan ez dezan. Bai, azkenian garbitasuna, higienea eta hori dana oso importantia da gazta hon bat iteko. Eta nik uste da azkenian garbitasun batekin norrean produktua asko zoriontekin dela. Maialenek amaitzen duen bitartean, Mikelek ganaduaren pentsu anoak prestatzen diardu. Ukulu garbi-garbian, Piriniar behiek eta alpetar behi batek edo bestek ardiekin partekatzen dute espazioa. Ardiak eguneroko pentsu anoaren irrikan daude. Mikelek torloiu amaigabean pentsua bota ahala, Maialen iritsi da zereginean laguntzeko. Ganaduari ematen dioten pentsua funtsezkoa da. Pentsu eta alimentazioak importantzia handixeako, azkenean horren arabera urtetzen da esneen kantidea eta kalitatea. Eta hori zenbat eta pentsu proteina gehiago, esne gehiago, baina hori, behitu bida dana. Kalidea, kantidea eta dana aprobatu. Da mezkla bat, eta hartua, olua, gizante eta holako. Gaztandegian, Maialenek esnea berotu eta gatzagia isuri du. Gaztanbera prest dagoenean, lirarekin mozten du orean pikorrak sortzeko. Goizian etorten gara eta tanketik kubara botatzen du esnea eta jartzen du beroketan 21 gradura fermentu botateko. Gero fermentu bota, parada batin,
eta gero 31 gradura beroketan jarri, gatza gisa botateko. Guk porcentaje geixena gatza gisa bildotzan egiten du, naturala, etxekua, eta gero porcentaje txiki bat likidua. Eta oin ordu erdi pasa bostian, oin mosten dako, eta oin ingu arrozan aletxo tamaino bat. Naiz eta gaztagile bakoitzak bere sekretuak izan, Idiazabal gaztaren urrats bakan eta ohikoen ostean, gaztak ganberara eramango dituzte. Ja, behin lirak dana mostutakoan, jarriku beroketan 36 gradura. Mostu eta bueltak ebiliku 35-45 minutu artean granua ondo zikaketako. Behin dana ondo zikatuta dagoenean, ja ikusten duenean itxura hona dakola, txapa jarri eta dana prentsauku txapakein eskuz. Gero genduko xau zuerua, eta ja hasiko gara moldeak hartu, trapuak hartu eta moldetan sartzen. Behin moldetan dakula, prentsa jarriko, mugo xau presinua, eta hau garbitu bitartean egiko alde batea begira, eta behin garbitutakoan, buelta emun, kaseina jarri, eta atzera prentsara. Eta gero ja, kontrola egiten du, pH metroan arabera. Ja, baremo barruan dauenean, etara eta gatzuretara. Gesaltza gaztak zuzenean merkaturatzen dituzte, baita gazta ketuak ere. Gazta lana egiten du Idiazabal, eta egiten du ketua eta kegabe, bi klasiak. Eta gure helburua da, dana salmenta zuzenean ikia, eta egoten gara larun batetan oinatiko azokan, igandetan arantasun, eta gero bestela jenti etortzen da baita etxera, batzuk baita internet bidez eskaketan dozue, bialdu behiten du, eta gure helburua da dana, iten duen dana, salmenta zuzenia saltzea. Gesaltzan zaldikoak ere saltzen dizkiete tratulariei. Piriniar behiak berriz Urkaiko hiltegira eramaten dituzte. Bertan prestatzen dituzten haragi sorta eusko labeldunak zuzenean saltzeko dira. Lanpetuta ibiliarren, Maialenek eta Mikelek tartetxo bat atera dute guri kasu egiteko eta gesaltzari eta bere asmoei buruz hitz egiteko. Nei beti dene guztabixa bazarrixa, orduan beti amonaken bizitzen nintzen, 15 urteteko, gero karnetetan 18ekin, da etorri nintzen amonaken bizitzea, eta behin hona etorritea, hori beti animalixa guztabixa xat, eta gero izautu ginen, lehendik izauten ginen, izautu ginen hartzai eskolan, eta horra posta goen, artei bat alkileo goen, eta ja horti ardixak, eta hori. Biak beti izan dira ganaduzaleak, animaliekin lan egiten gurasoengandik zuzenean ikasi ezarren. Neri beti da nik gustau izan xat, ardixa, beixak, animali danak, eta nik garbi neuka nolako zerra bian ebela. Eta estudizio bukatuta gero, hartzai eskola fan ginen, justo bisok urte igualian egon ginen, eta gero sortauxako neukeria, hartalde bat erosi eta alkilerrera bateko. Eta ikusten geben oso gustura gabitzela, eta orduan garbi gelditu xaten hau bian ebela. Hau dala bian ebena. Maialen eta Mikel 2010ean trebatu ziren gertuko hartzain eskolan, eta Makatzan eta Ondarren egin zituzten praktikak. Azkenean nik uste teoria importantia dela, baina hartzai eskolako kasuan niretako importantiena esan praktika, azkenean praktikan ikasten duzu gauzak, eta niretako importantia esan formazio hori. Ondo, teorixia importantia, baina gisa praktika nik abiez Makatzan ninen legazpien, eta niri asko balixu izan oztain, igual gonbizten nire ikasi asko gaztaia eta egiten, baina Makatzan asko irakutzen oztain, eta nire uste formazio hori importantia dela. Pasabitza ikasi egiten duzu, eta biharrezko ega. Bikote gazte honek bizitza profesionala eta pertsonala uztartu ahal izan ditu Irati eta Eki seme alabekin batera.
bai, suerte handia daku etxekoak eta asko lagunketan dozkoela, bai umiakin, bai artegizan da danean. Ze bixo batera, adibidez, dakunez bi ume txiki, bixo batera haunekin bakarrik ezingo duen, da parte Mikel dabil baita lanian, eta oin txikina dienez zaila, gero ja espero eta aurrera bai hau beto fatia, eta hori dana, baina oin eskerrak gurasua iri eta etxeko iri. Mikel eta Maialen bokaziozko artzainak dira, eta Urbiatik gertuko larreak noiz zabalduko irrikan daude, zaldiak, behiak eta ardiak igotzeko, eta mendiko larrez gozatu alizateko. Bai, egisa, azkenean negua gorra da, luzia da, eta beti zer txontxe, hori, 1 maioa ja, bentzate bi horrek eta behixia jare, eta goi ardixekin behigo, eta bai, ardixekin zoiazenean eta txakurrekin, bada, totalmente bete egiten duzu, hori hartaldia gora fan, ikusi kondizio horretan dauela, eta, atza ilusio, horrengo kanpainako atzago gu hartzen. Artzainen lana gogorra da, baina bokaziodunak direnez, lanbideak poz handia ematen die baita Maialeni eta Mikeli ere noski. Azkenean bizitzeko eria, ez dakotzula fabrika eta familiarrik, norberan kontura, gero baita zuk azkenean jartzen duzu zure produktua egiteko orduan, dana, ez? Zaiak eta zagondo egiten, da gero ja behin fatezaren merkaura eta esaten dutzen, oso gazta ona, azkenean hori da, horre postasuna emuten dau, lanerako gogoa emuten dau, eta nahi horrek asko motivazioa ondixea da azkenean hori. Entiak entzuten esaten dauen gauzak, eta hori. Ardi sektorearen belaunaldien arteko nahitaezko errelebua lortzen lagundu du Arregi Madina sendiak. Prestakuntza ona jasota, artzaintzari odol berria ekarri diote, Idiazabal gaztak egiten jarraitzeko, munduko jatorri izeneko gaztarik onenetakoak. Gainera, eta ez da garrantzi gutxikoa, gure herriko mendietatik ikusten diren paisaia ederrei eusten lagundu ere egiten digute. Urtero bezala, joan den larun batean, apirilaren batean, berdeleguna antolatu zuten Mutrikun. Egunaren arrakasta ulertzeko bi faktore izan behar dira kontuan. Aldez aurretik egindako lana, eta jaia mutrikuarren artean oso sustraituta egotea. Lehen, berdel asko harrapatzen zen, baina kontsumitzaileen artean ez zuen onespen handirik, eta ondorioz, nahiko merke saltzen zen. 1983an berdeleguna sortu zuten, arrantza sektorea bultzatzeko eta produktu bikain horren balioa handitzeko. 1983an egintzan erreflexio kolektibo bat, bai kofradiatik, bai arrantza sektoretikan, eta ikusten zen nolabait berdela asko harrapatzen zen arrain bat zala, baina ekonomikoki ez zeukala behar edo izan zezaken inpaktoa. Orduan horraz izan Eusko Jaurlaritzatikan kanpaina potente bat, eta Mutrikuko herriak sortuzun ekimen hau, dela berdeleguna, eta batez ere zen balioan jartzeko eta jendeai erakusteko zenbat eratara sukaldatu zitekeen berdela, ez? Eta hola, pixka bat poliki-poliki baloratuagoa izateko. Berdelegunari eta berdela sustatzeko beste kanpaina batzuei esker, berdela harrapaketa gure baxurako flotaren garrantzitsuenetakoa da. Berdelaren kanpaina gaur egun kanpaina oso potentea da. Udaberria hasierako honi kuotatan eta ere gaina aurten da nahiko ondo dabiltza. Orduan egia esan helburu esango genuke lortu dela, eta egia da ere gero lortzen dela pixka bat hemen herrian elkarte bat bezala, ez? Azkenen Bolondres lan piloa dago jai honen atzetikan, eta herriak bultzatzen duen jai bat izango litzateke. Orduan gure aldetikan mintzat helburua ere hori izango litzateke, ez? Pixka jai hau mantentzea, kohesioi mantentzea. Denetik egon zen, belaontzi txapelketa, eskualdeko ekoizleen azoka, artisau azoka, eta nola ez, berdel pintxoen dastaketa. 25.000 mokadu baino gehiago prestatu zituzten. Azken edizio hau arrakasta handiz itxi zen.
Gainera, Berdela Euskolabelaren bermezigiluarekin merkaturatu den lehen edizioa izan da. Pasaiako portuan eta itsasoari itsatsita, ezin bestela izan, Albaola elkartearen egoitza eta instalazioak daude. Duela 25 urte sortuta, elkarteak gure itsasondare oparoa berreskuratzeko eta sustatzeko egiten du lan. San Juan itsasontzi oraindik amaitu gabeko bizkarretik, Mikel Leozek Albaolaren historia aurkeztu digu. Bai, Albaola orain dela 25 urte sortu zen, garai hartan ontziolak desagertzen ari ziren, eta ixten ari ziren, eta nolabait jakindurik kate luze bat eten zen nolabait. Hori dela eta guk esan gendun, hori mantendu behar da, guk itsasondarean interesa handia gendun, baina batez ere ontzigintzan, eta euskal ontzigintzan, eta hori da, hori izan zen gure helburua hasieratik. Hor, jakinduri kate horrei jarraiera ematea. Hainbat arlo dira Albaolak lantzen dituenak, baina lanik emblematikoena zalantzarik gabe duela 8 urte abian jarri zutena da, San Juan itsasontzia berreraikitzea. 16. mendean Ternua aldean ondoratuta, garai hartako teknika berberak erabiltzen ari dira euskal baleontzia berreraikitzeko. Badakigu, informazio arkeologikoa oso zehatza da, badakigu itsasontzia nolakoa zen, baina gauza bat jakitea nolakoa den eta beste bat nola egiten den, nola eraikitzen den. Eta hortarako askotan kendu behar dugu gure jakinduri motxila nolabait utzi behar dugu albo batean eta hartu behar dugu haiena. Ikasi behar dugu haiek nola egingo zuten, ze badaude gauza asko, ez daudela argi. Eta hau nola egingo zuten, horrela edo beste modu batea. Nik badakin nola egingo nuken, baina aprobetxatu behar dugu hemen ikasten duguna, esateko, ez, hau konponduko litzateke horrela eta horrela. Garai hartako teknologiarekin horrela egingo zuten. Eta hor dago gure eguneroko ikasgai kontinuo nolabait daukaguna. Elkarteko lantalde osorako ontziaren berreraikitzea ikaskuntza prozesua da. Lan horre guztiak euskal marinelen kemena eta ausardia ematen ditu ezagutzera, 6.000 kilometro baino gehiago urruntzen baitziren balea preziatuen bila. Azkenean, lotura kulturalak ere sortu ziren lurralde haietako aborigenekin. Itsasontziak transmititzen duena. Hau da, jendeak imaginatu dezake, garai hartakoak joaten ziren olako ez dakiz emat itsasontzitan, hemendikan Ternuaraino, han pasa ez dakiz emat hilabete eta gero buelta. Hori irakurtzen duzu paper batean eta esatezu, haze jendea, oso ondo. Baina ikusten dezunean itsasontzia eta orduan nolait zure buruan ikusi dezakezu nola gertatu zen, imaginatu, irudikatu dezakezu. Eta hortan laguntzen dio jendeari asko. Eta jende asko orduan ikusten du, baita ere ze dimensioa zeukan garai hartako Euskal Herriak itsasoan eta mundu mailako itsas munduan, navigazioaren munduan. San Juan itsasontziaz gain, gure itsasondarea ezagutarazteko beste balio batzuk baditu Albaolak. Euskaldunen eta itsasoaren arteko harreman estua jartzen digu begi aurrean museoak. Gazteak herriberako zurgintzan ere trebatzen dituzte. Izan ere, ofizioa galtzen ari zen errelebo faltagatik. 3 urteko prestakuntza da. Oso garrantzitsua da lan hau egitea jendearen aurrean, hori da beti esan da gure lehentasuna. Gu nahi deguna da azaldu zer egiten dugun eta nolabait hori jakinarazi
jendeari. Baina gu batez ere gure gizartearentzat egiten dugu lan. Gaina, kanpotik etortzen diala oso ondo zoragarri, baina gu nahi duguna da bertako jendeak nolabait asimilatzea hemen eman dezakegun mezua, gero bere ondorioak eta ateratzeko noski. Herriberako arotzeriari buruzko ikerketei esker, Albaolak itsasondariari buruzko aurkikuntza garrantzitsua egin du. Arraunak. Pagozurez eginak, kostaldetik urrun zeuden mendietan industria garrantzitsua garatu zen. Ataungo herria izan zen industria horren epizentroa, Europako herrialde asko arraunetarako egurrez hornitzen baitzituen. Guaz eginan ikertzen, arraungintza nola egiten zen, pentsatuz, arraunak hemen egingo ziren, normala den bezala, gaina arrauna, pentsatu behar dugu Euskal Herrian garrantzi handia izan dula beti, gaur egun ere bai, kirol bezala, eta egia da, ataunen egiten zituztela arraunak nolabait aurre landu, gero ona ekartzeko, normalean Donostia, haiek Donostia etortzen ziren, eta hemendik Donostitik landu, bukatu eta esportatzen ziren. Eta Europako itsas armada asko, bai zibilak eta bai militarrak, hornitzen ziren Euskal Arraunez. Tamaina handiko arraun hauek Albaolan egin berriak dira, baina arraunok izan zuten lehen forma Ataungo mendietan hartu zuten. Arraunak egitearakoan oso garrantzitsua da zuraren arila jarraitzea arraunaren silueta nolabait. Egiten badezu, adibidez, leku askotan egiten dena, hartu ohol bat, ohol potolo bat, eta handikan atera, arrauna, marrasten duzu, eta ja, azten zea, azalera liso batekin, eta hola. Baina gertatu daiteke, ohol hori zerrategi batetik dator, zerrategian moztu dute enborra ez dakigu nola, eta gertatu daiteke, arila, zuntzak, ez jotia erabat paralelo, baizik eta pixka bat oblikuoan. Eta horrek zer esan nahi du, gero, arraunean aizeanean, ustekabean, tak, puskatzen dela, erdibitzen dela. Eta hori ezin da gertatu. Hori ez gertatzeko, hartu behar duzu zuhaitzaren zatia, nolabait, hortarako. Guk egin duguna da, hartu ditugu pagoak, sartatu ditugu erditan, gero erdiak laurdenetan, eta laurden bakoitzetik atera dugu arraun bat. Hori landu dugu, egin dugu arpegi liso bat, eta ja hor bai, hor jartzen dugu plantilla bat, egiten dugu, hor marrasten dugu, siluetatzen dugu, eta joten geha egiten. Hori da, garai batean, ataunen egingo zutena. Ataundik etorritako egurra, legortzen utzi bertzan denbora bat. Eta ja legortu danean, hartu baditu okerdurak eta horrela, azken artisautzak, azken arraungileak finduko du, eta ja konponduko ditu okerdura txiki horiek. Ataun herri txikia da, kostaldetik urrun dago, baina herria inguratzen duten mendietan basoa aberastasun ikaragarria dago. Ataungo lurzoruaren zati handi bat pagadiz estalita dago. Bixente Dorronsoro ataundarra eta Gipuzkoako Foru Aldundiko mendiataleko teknikaria da. Albaolan ikusi dugun zura hemendik atera zen. Baso txukun hoiek guztiak mendiak kudeatzeko zerbitzuaren lanaren emaitza dira, hostozabalen, koniferoen eta larreen arteko oreka bilatuz lortzen dena. Aldundiaren mendi zerbitzuen eginkizune da legez, ala dagokiolako, herri onurako mendien kudeaketa. Kudeaketa horretan, hau ezelako mendi berez sortzen den horietako izan ezkeo, da bir sortze prozesuan jarri egune bat, sortu denean gainen dagoen arbola kendu atzetik datorren gazteari leku usteko, eta berriro ere beste 100 bat urteko prozesu baten sartu, mozketa batzuk eginez tarteka, urruna behize, hemendi 100 urtea o 120 urtea urrungo bir sortzea izan arte.
Konifero mendietan aldiz, deno dakigun bezala egiten da normalean moztu eta berriro landatu. Landatu ondoren, hainbeste urtetan egin behar daude zainketa lanak, sartzen den landara berri horrek indar hartu dezan, eta gero egiten zaizkio kimaketak, bakanketak, azkeneko mozketa bat etorri arte, eta berriro aldaketa. Hori edanak, kudeatzen dituen mendi azalerak gehienak udalena die, eta udalakin ados batean eitea nahi izaten da noski, eta beste batzuk, dia aldundiarenak patrimoniala dien menditan, da, han zer iruditzen den, hori egiten dugu. Ataunek arraunak fabrikatzeko industria oparoa izan zuen, eta Albaolak horren historia berreskuratu du. Ataunen bere garaian, milaka eta milaka arraun egiten ziela pago egurrakin, hemengo pagaditan, eta ni egia izan harrituta gelditu nintzen, zati nik ez nekien ezer. Eta, aipatu zian, beak iten nahi dien San Juan untziako baita, baino patatxe beste untzi bat duteneako, eta arraun batzuk egiteko konbenentziarik izango telitzaken hemen pago batzuk botata. Nik aipatu nien, baiez, nekiela hemen nun atea zitzeken egurre kalidadekoa gauden Marumendi mendiontan zeudelako alako pagoak, baina, jabe hau dela zanezkez, jabeak esan beharko lukeela bere iritzie, eta, baiezko esan zunezkeoz, etorri ginen, markatu genituen hemen, nire basozain nagusia, Jose Manuelek eta zeharbola moztu beharko liaken, eta aukera horren ondoenen, egun baten etorri, eta bat nahi zuten baita ere bota antigualeko eran, aizkoraz eta trontzakin, eta ala bota zan, zatitu, eta gero, pitzatu ziren bornizirikin, eta lehen egiten zan eran. Eta, material hori prestatu zan hemen, eta, gero hemen burutzeko asmoa zuten beraiek, baino, COVID zala eta itxialdi zala eta bat eta beste, kamionen kargatu eta eraman ziren Albaolara, eta han landu zituzten. Arraunak egiteko pago handiak behar dira, zuzenak eta adarrik gabeak eta 6 metroko altuerakoak gutxienez. Baso honetan horrelako asko daude. Arraungintzarako beharrezkoa dan pagoa da, pagoik oberena, edozer gauzatarako ere obena dana kalitatez, hemen atzeko alden dagoen hau bezala, zuzena, normalen pagoak ere izaten ditu bere okertxo batzuk, baina hau zuzena da, adarrik ez dauke oso gora bitarte, eta barrun zer izango duen aizkolarik sorpresak ematen dituzten bezala, hemen ere atak lehizke, baina behintzat, printzipioz pentsatu liteke hau izango dela egur garbi bat, industriarako oso ona, oberena izango litzakena, eta arraungintzarako ere oberena litzakena. Pitzatu eta barrundi egur garbie, berdan luzeron emango duna. Erabilera tradizionalak berreskuratzean, Albaolak arraunak egiteko urratsak erakutsi dizkigu, mendian hasi eta ontziolan errematatu arte. Euskal Herriko itsasondare oparoa beti ez da kostaldean aurkitzen. Ataungo mendiak eta horrelako pagoak funtsezkoak izan dira ontziak eraiki eta arraunak egiteko. Kalitatezko zurak hortik ateratzen baitziren.